Baratzean nahi dizutegin Lore gorriz beteta Gaur eundeana egono zurekin Beste planik etzeka Ziltxoko azkenin pixkat ja urteekin ez dakigu ez da zeintzu gan azkenean. Hasi ginenak zeaga Gaztexi gitarra jotzen zula tala, Geo Peru, Ian produzitzen eta Joseba ez dola ja, eta ni. Eta gero jende asko jontzen sartzen atetzen bezala, baina azkenin oiega printzipala. Txiltxokoa zea zen, netxeko balkoia neharreba jarri zioten izen hori Txiltxokoa. Zen lekua Txile oteko bezala, hor, jo que se, marraztu iten zuten talako gauzak, eta gero gure lokalian, pues improvisatzen hasi ginen taola eta izen hori jarri genien ba. Esatizut hori, lokalian genuen apartado txiki bat duela 6-7 urte igual, 8. Geixi hori bai, betziro, 15 urte uki garen. Eta genuen apartado txiki bat lokalian, eta jartzen ginen gauero gitarrakin Gaztexi jartzen zen, eta gu improvisatzen gainetik. Darbukakin eta harmonikakin eta denetik pixkat. Hori da, eta gu improvisatzen gainetik eta azkenean pixkanaka kantak egiten. Gero hasi genien kantak egiten eta esan genuen zeitzen, Txiltxoko. Danilo gelan ezin loekin Pentsamenduak hemen daude Batez. Bakarrik parrak iteko egiten genuen, pixkatola guazen zehozea eta ez dakeiak guatzen genituen ez egite, zer gauzatetzen ziguna igual bata bestia gauzak pertsona. Eta nik uste egala berriz musika egiten ze ez dakagu bat helburu ikan, hori da, politia musika. Batez. Helburuak egiten mazpa azkenean ez zu, ez ondo pastea azkenean. Pasat dizut, oan berri zen ikuste origen eta bueltatzen egala. Bai, pixkat bai. Nahi dugun bezala musika, presioi gabe atetzen, inoa iristeko gogoi gabe. Eta hasiko joan nahi datetzen naturaltasun berriz. Bai, bixe azkenin, ondo zin urte batzuk pixka separatu inginela denak, eta oain berriz batea gaude, eta esatuna presioi gabe, nahi dugun aitea. Ez, hasiera ikastolan, pixka tontuan egiten jolas garaian rola, esatiz igual 10 urtekin tana, letra batzuk iten rap tema bat izango zen bezala, baina, ostia, mierda. Uste denak ezin dela rapetik. Bai. Eta goia evoluzionatzen pixkanaka. Hasiera rap eta melodiko, gitarra, reggae eta rap azkenean. Hasiera egia esan apoio askokin, ze goi hartzunen, ez zon jende asko la musika iten zula... A ber, autobus magikoa zon, zea iten, rollo reggae tal, bino... Zaizu gure kauzale autotuniak intaula pixka erdi berria zela izan zen, gure garerako. Eta berez, alko zu pentsatu igual jendea gaizki ikusko zula, pero ez? Ez, kiba hori da. Ondo, apoiatu ziguten egia. Skara Zan dizugun bezala asko azkenian nola hasi zen Txiltxoko zen lokaleko gela bat improvisatzeko erabiltzen genuna. Eta bane bai, ez duna kanta grabatzen hasi eta gehiengo ez idatzi ja. Askotan igual improvisatuak. Egu pixka gaizki gaudela burutik. Igual bati jotzegu spotira, bestia, ez dakit, ja bati jogu solapaten gau, YouTubea igotzegu, o igotzegu YouTubea eta aztu iteigu. Eta ja esatu gaia berandu spotira jotzeko. Horrek esaten du azkenin, nahi zuten hori iten zutela, ez? Bai, eta politina nik uste. Eta horregatik egiten dugu musika, bestela. Kantak adidez jugu, ehundaka kanta ozte inakor. Ez juguna igotzen, ez da ezer. Bai, eta industria begiraria esan, saiatzen kontrakoa iten industriana. Pixka erdin nazka, o motivazio horrekin egiten dugu pixka musika, industria, denak egiten dutena ez ziten. Pixka desberdin ateatzeko. Quiere putero no lata, quiere metir en la paca, andaba detrás de ti. Uste zoi da, lehen osan duguna, azkenean gu nahi duguna itegu pixka eta egu pentsatzen igual honei gustatuko jo bestia, gaztean jarko dute o bestian. Eta hor santzuna arrakastana, netzako arrakasta zea, nahi gana egiten, betetzen diguna guri gustatzen digun musika egiten, inorren baldintza jarraitu gabe eta eta hori da. Ni ez nahi haut perukin kanta batin, CZ-tan ganakin ez ait, nahi ilusio gehien gozin. Haurek nire gano nahi ez Donald Trump, ustuen kanta... desastroso bat, pero bueno, superpozik getu ginen momentuan, hostia, bien. Estian parra bota genitxuen hemen denak saltoka ezagiz eta illo, igualdo, por culo. Quiere putero no lata, quiere metir en la paca. Azkenen guko jaitu dugu musika denetik nahitzen dugu, gaina trap espainola eta pixka bastante. Así que hortikan influentziak hartuta ez da, teako harina bakarrik.
Claro, azkenin musika estiloak zer esan nahi zuk esaten zuna da, gero betetzeuna estiloi. Egiten mazu estilo diferentiak eta euskeran kutxo sartzen badezu, baina euskera zabaltzen estilo asko. Musika estiloa zer dira BPM-ak eta instrumento mota batzu jartzea eta gero zu nahi zuna sango zu. Alzu itzein baserriataz, aizkorakin eurra moztiataz, o alzu kaletaz itzein, zait. Ezkera itxegan euskera, ni behintzat euskeraz, gehiago bultzatzen euskera ziteaz, gero ikustut futura behira eta hostia. Uste orgulloso sentituko nazela hor euskera zabestiak kusten. Gehienetan base bat entzutut o basiakin, o kotxean, gehienetan kotxean jartzet base bat eta melodiak okurtzen azki. Eta gehienetan estudiora erkanta erdinak hartzet buruan. Osa, erdi zentu esatea, hau grabatu erut me cago en Dios. Beste lastita izan. Hau, grabatzen etzean, grabadora ebozen, hau melodia getzeko, notasen zehoz idatzi, eta venga, guazen grabatzea, zeia aztu ingo nau. Osa, que dena naturala da. Bai, bestetan igualian ekiteu hemen momentuan basia, eta azten zaula molatzea izu melodia, pim-pam, eta hostia, hortik jungo ga. Sartu zuen mentalkoa. Batzutan paranatik iristian etxea, jartzen azor bueltak kanta bate, pero bueno, burrengo gunean entzuten zuta, hostia, zein nintzen iten. Hoxe, azken gehien lantzen zunean esaten zu, hau lotxa. Eta azten maza buelta asko maten gauz, hau ez beste azkenean. Tema batzuk bai, mate izkezu buelta gehiago, pero normalin buelta asko maten jozunean esaten zu. Lehenengo melodiak ingetu, berda. Espero genuen ze, bira, jo genuen maketa eta zen, kanta hau zea da, desberdinena justo. Espero genuen egia santzugazek bumaita, ni de hecho entzun honean san nion lehenengo gauza berori, hau gaztean jarko ute detu. Bai, eta parratala egiten, hau gaztearako, neseko. Bai, parra egiten genuen ta. Pizka kusiena bezala zen gabestia horkoa eta jozunean, isen. Hor joditu zen dena nik uste, pixkat. Bai, pixkat begi gehiagi, txiltxokoa behitzen. Zein berko genuen, igual musika era ontain berko genuen, no seke tal cual. Eta kiston paroia eman genuen orze, forzatzen hasi ginen, eta forzatzen musika. Ez dugu nahi inorrek satia, bai, hau inbertzu, bestia inbertzu, guazen hemen nitia kontzertua ez. Pixatu nahi justo kontrakoa. Bai, orduan eute zerri zingo. Eta dugu entzat, bai. Batez hor kontuatu ginen, osea, ikusi genuen batez hauei perurita hola, pues, bum, zugazanekin saten, seioak, hauin bestia. Garroinero asko, bai. Eta hor kusten zu pixkat industria nola ikun. Denak, diruan bila, pixkat gustatzeko jendia, eta hori ez. Produktu bezala kuste izute, eta salduko izut leku askotan? Lase. Nien etxean ondo, no? Zugaz milioia iritsi zenian ez ginen ez da kontuatu. Zeo zen nahi genuen nio, ze bagenek ibon iritsiko zela, eta en plan lehenengo milioia ezakize. Kontuatu ginean ja milioi tapiko zon, kauen la puta, galdu indugu, jazta, egingo. Zugazekin justo pasatzena da, jo genula argazki batekin, zen gaina argazki bat, bideoklip batetik hartutako parte batean argazki bat, horrekin nigo eta kiston bizita pilazatzen. Kaptura bat. Así que nik uste musikan ez dela importantia kriston bideoklipa izatia, o superpentsatu bat, portada, no seke, azkenin musika entzungo zuna eta horrek zabalduko asuntoa. Erki egia esan, proiektua feedbackai behira ez ginen nahi beste. Ze azkenin jarri egun bihotza proiektua nahikoak hau horrekin. Eta hoxen, oso ondo egia esan oso pozik. Prozesua supernaturala izan da. Ze peiek utzizun la txama, eta ingen ukizton relazioa behakin. Eta izan zen behin bere urtetan, justo bere urteak ziren, esan zen, apetezitzen hola atetzia eta hola, torri ginen estudiora, eta guazen itea zehose. Jugun ginen bere urteetan bere estudiora, hasi ginen abestia pixkanaka eta grabatu genuen bat, esan genuen, guazen itea maketa bat. Eta hola xe, oan arte bukatu dugu, eta oan jira txiki bat ingo dugu. Ondikan etxu gitxia kontzertua asko bino lehenengoa endaian izango da. Martxoa bukaeran egola. Bazpare dute zer zan nahi. Da, iso. Eta ezakita, pixkanak harteko dugure baizea. Nun izango den kontzertu. A ber, politia izango zen, pero nik uste inorez dela ontaz bizi Euskal Herrian. Ez da Xabi Solano, ez da ontaz bizi. Azten baigu dirua amatenoa ino hostiena, ez esango diruai. Nahi bai gute patu 10.000 euro patzi hautela, bino. Zaharni uste zizortzatzen, hasiko zen prozesu, kreazio prozesua eta hola,
presio batekin naiza, modu batea egiten bezala. Claro ez, hori izango zen, 15.000 euro matia baino gure modura egiten. Hau inbertzu, pero azkenean influenziatu, zaude zeo zeite hola. Parta, kostako bideak, ta zurean. Autotunea bakarri defendatzea, nahi duna sartu, pues sartzea gola gurekin autotunera hiltzetik, hoi... Autotune txaiaria, ez dakitenak autotune erabiltzen, edo. Oie, ohituta ez oztenak, azkenin bai jende asko gaizkitza egiten zuen ni bertan, orain dela urte asko, autotune, raperoa zena, baina autotune erabiltzeu. Azkenean instrumenta da. Eta gero erabiltzen ikusten zu. Azkenean instrumento da, eta kanta guztia dakate, gehiago gutxio, gaur kanta guztia Bai, dakate. gaur egun ustezun kanta igual, honek egu autotune erabiltzeu. Eta gure Ia produktoria erabiltzeu, eta ezakiz erabiltzeu, bino ez ikusten. Eta ian izaten jozu, autotune gutxio jarri da. Segi, por kulo hartzen. Azkenean produktoriak egintzeu. Ezin da negoziatu egin. Gehozta gutxi jo, saiatzen az ez zeoten. Onkezune, erakutsi nire burua ez dara, alo, musiketan tala, alo... Ez du nire ezagutzia. Osik ez da, nire bibentziak ez dara dena nire aso. Bai, jendea bestela oso gertu ikuste dizuta, zaude, hain gertu ezan elaguna azkenean. Ezakit, egia. Bai. Nahi oso itzaleko lan hori ez? Bai, pixka baita, beste bideo, beste arpegia saldu, nahi dut igual argazki batekin edo marrazki batekin igoa bestiak. Eski dena gustatzen pelote egitea jendeak, eta esatia, ze guapa bestia, no seke, esan kontrako hasi oso, gehiago, balio Hemen komentatzen Donostiko hauekin eba, eta ez dakiz, hostia pasten hori hartzunen. Ja, zein. Pero jendea bastante, aia musika egiten. Bai, kuadrilla asko, gazte kuadrilla asko intuzteola taldiak, pues, rollo hortakoa, ez dakigu, ez dara zea, arra... Ez da, itorri ziren bai Gasteizko batzuk grabatzea, Keilea Sessions. Hola kamarakin bai. esaten zuten, jo, superzaila, Gasteizen taula artistak taula aurkitzea zaila. Bai, Hori ziren hoi hartzut, bai. Si Gasteiz handi, ja. Ja. Bai. Autobus magikoa zon, bengo hori bai lehen hozti gauzakiten, aizen beria. Bai, bengo aspaldetik. Bai. Azkenin, kasi kuadrilla guztitan, doia taldetxo bat rola, o norbait, hemen denak dakate kanta. Osa, edozein lekuta joten zaparran da, eta edozein pertsonala gaztia esaten jozu, eta kanta bat eukiko minimo, fijo. Eta gure kuadrian edez, Beñat, Ibon, bai... Beni zea do, adidez, elektrotxuflan. Jo, Aduriz, bai, joan hasi la gitarra jotzen bestia. Denak, dakate minimo kanta bat, obi, trasteatzegatik, o entzutegatik bere buruai. Ba, grosekin birra teugula, ostion krema, oso birra ona, probatuko zuten hobenetak. Grosekin birra bat indugu eta denak probatu erzute, probatuko zuten birra hobena dela. Hoi, esan behar dut. Eminemek probatu zuen eta esan zuen oso ona hola. Bai. Bai ez. Bideo bat dakagu, de hecho. Go ahead, talk tonight, I'm running, yeah.